Urtero bezala, asmoa daukagu bai eskolatan, bai udaletxetan, eta gero eroskin talako zentrotan urtero egiten dugun bezala, bai janaria eta eskolako materiala bilketa egitea. Guantxe hasiko gea, gaur izango da pixkat hasierako eguna, gaur pasako dira bisu guztik eskolatara eta udaletxetara, eta kanpaina hau otsaila bukatu arte horrengo da martxan. Rosal, kalek, garbantzuk, makarroiak, olioak, konpresak, gabitekako gauzak, eta baita ere eskolako materiala esan dugun bezala. Kontuan eduki behar dugu, eta oain abenduan egin dugun bidaia, ongea Mijiken, Miji da lurralde liberatuetan dagoen herri bat, eta herri hortan egin dugu eskola bat eraiki, eta baita ere osasun zentro bat, eskola hortan eskatu digute hori. Mesedez bialtzeko aldugun material eskolarra, hangumeek ikasteko eta eskolan ikutzeko gauzak. Mijiken eta ez da behin eskola bat, hau da lehenbiziko aldiz dagoela eskola bat, gutzako da ohorea handia, ikastetxe hori jarri dugu izena Euskal Herria, eta nahi dugu hemendikan eman eskerrak Tolosar guztiai, Tolosaldeako jende guztiari, nola ala, behaiek parte hartu dute horko diru laguntzak jasotzen, eta bereziki ikastolako, Laskuren ikastolari, esan behar dugu, merkatu txikiako diru laguntzakin, ia hortikan osatu dugula diru gehiena. Egingo dugu urtero bezala egiten dugun ekintza guztik, baina aurten nahi dugu orain jasotzen dugun elikagailu guztik eta material eskolar guztik bialtzea maiatza borrokan egiten dugun jardunaldi horietan, sartzea kamiona, kontainerra, segunta dijoa pixkat diruan arabera, eta segunta nola bialtzen digun dauzkagun gordeta material guztik, egingo dugu maiatzan bidali. Eskola egintzan hiru gelakin, eta orain umeak hasi dira eskolara, eta gertatu da hiru gelaoik gutxi geratu dira, han juten dira umeak 6 urtetik 12 urte arte. Eta ikusi dute behar dela banatu umeak segunta bere adinak. Orduan, eskatzen digute beste 2 gela gehiago, beste proiektu bat gutzako nahiko fuertea, egingo dugu ahaleginak aberian posible hori lortzea, eta gero baita ere gutzako ohorea da hor egitea alako osasun gela bat, orain arte baten bat gaixo jarri ezkeo junbertzuten 100 kilometrora ukietzea bere medikoa o sendagilena, eta orain bertan daukate, eta orduan gutzako da posi gaude horako proiektua ikizkeo. 5.000 euros.